Aste honetan argitaratutako txosten baten bitartez, CEAR Euskadik, errefusiatuen laguntzarako batzordeak, sexu esplotaziorako salerosi dituzten Nigeriako emakumeen kopuruak gora egin duela salatu du. Azpimarratu nahi dugun ideia batez da Euskadin, orain dela pare bat urtetik ona, emakume nigeriarrak ikusi ditugula gure bulegoetan, zantzuak dituztenak sexu esplotaziorako salerosketan dauzenak. Txostenean, Euskadi Nigeriako emakumeak penintsulako beste toki batzuetara bidaltzeko banaketa zentro bilakatu dela adierazi dute. Euskadi banaketa zentroa bilakatu da bai emakume nigeriar hauek estatuko beste puntu batzuetara eramateko eta baita ere Europara eramateko. Gehienak 23 eta 27 urte arteko emakumeak badira ere, gero eta adingabe gehiago esplotatzen dituztela adierazi dute. Euskadin eta estatu mailan iturri ezberdinek diotenez, emakume hauen profila 23-27 urte bitartekoa da. Jatorri aldetik nigeriarrak asko, Errumaniatik datozen emakumeak baita ere, Txinatik, Paraguai eta Errepublika Dominikanatik bai. Deustuko Unibertsitatean sexu esplotaziorako trafikoaren inguruko jardunaldia egin dute gaur. Eta bertan, Itziar Gandariaz, Deustuko Unibertsitateko irakasleak bizirik nago ikerketa aurkeztu du. Ikerketa honetan lehenengo eta behin egin duguna izan da narratiba batzuk eraikitzea emakumeekin. Elkarrekin testu bat, bere historiari buruzko testu bat eraikitzeko eta adosteko. 3 narratiba egin ditugu, 3 emakume desberdinekin, narratiba bat ezin izan dugu publikatu ze emakumea oraindik mehatxupean dago. Ikerketa horren helburua Saharaz hegoaldeko Afrikatik etorritako emakumeek bizirauteko garatutako erresistentzia estrategiak ikustaraztea da. Normalean bakarrik biktima bezala ikusten dugula, emakume hauek, eta justu kontrakoa ere bai, superbibienteak dira eta hori ere bai erreskatatu nahi dugu.